Proiektu honetan parte hartu dugunetatik bakoitza iritsi da oso toki desberdin batetik, ez? Esango nuke kasi kasualidade askoren urrenkera bat izan dela, denok bukatzea dokumentala egiten. Lehenengo bultzada eman zion Fernando Bernuesek, Tentazioa ekoiztetxeko zuzendariak, berak bazeukalako gogo aspalditikan egunkariaren itxierari buruzko zerbait egiteko. Hasieran ustez gehiago zebilela fikziozko zerbait egin nahian, gero ekoiztetxe horrek berak Sisiforen paperak antzerkia ere ekoitzi du. Baina, uste EITB-rekin negoziazioetan eta azkenean planteatu zala aukera dokumental bat egiteko, ez? Film dokumental bat. ETB-ren babes batez ere ekonomikoarekin ere kontatuko zuna eta ondorioz baliabide nahikoa izango zituna film luze bat egiteko, ez? Ni berez ez naiz ibiltzen dokumentalak egiten, ikusentzunezkoak ikasi nitu, baina ez dut ikusentzunezko produkturik sortu ordutik, kazetaritzan jardun dut eta beti paperekoan. Baina, egia da proposamena oso interesgarria zala, nik uste dut bazala histori bat merezizuna berriro kontatzea, ez beti kontatu den bezala, baizik eta ikuste genuen hor bazeudela hainbat ari, ez? Igual orain arte ez zaienak hainbeste tira, eta horren esan genuen, guazen ari horiei tiratzera. Ez bakarrekan memoriarik eta bat iteko kontuan izan da, gaur egungo jende asko ja ez dula gogoratzen historia hori, ez? Belaunaldi kontu batengatik, besterik gabe, 17 urte pasa dira. Baizik eta baita ere iruditzen zitzaigulako hor bazegoela eremu bat, gertakariena, zegona benetan oraindik argitu gabe. Eta segurari jarraitzen duna egoten argitu gabe, ez? Nik uste dokumental honek ateratzen ditula nahi gainera galdera horietako batzuk, saiatzen da askoz gehiago planteatzen eta erantzun batzuk lortu ditugu, baina erantzun askoz ditugu lortu ez dara oraindik, ez? Eta hori alde berean bada sintomatikoa, esan nahi du benetan oraindik gauza asko ezin diela esan, ez? Eta, behar bada hemendik beste 17 urtetara, posible izango da, ez? Nik uste behar bada lehenbiziko aldia zena, benetan behar besteko baliabideak jartzen zirela historia hau kontatzeko, ez? Orain arte argitaratu izan diren erreportaje puntual eta motxetatik harago, historia benetan saiatzeko bere osotasunean kontatzen, ez? Eta horrek inplikatzen zuen dokumentazio lan handia, jende askorekin hitz egitea, elkarrezketa grabatu aurretik baita ere, bidai batzuk ere egitea, Madrilera. Egia da guri sartu zitzaigula pandemia erdian eta orduan horrek baldintzatu zula erabat grabaketa. Eta berez gauza zabalago bat egin nahi genula, joan etorri gehiagorekin. Egokitu ginean, denok egokitu ginean bezala iazko urtera. Egia da ni sentitzen naiz, ez, historia horren oinordeko, imaginatzen Berriako erredakziotik pasadan jende gehiena bezala, ez. Esan nuke egunkariaren itxiera oso presente dagoen gauza badala, esango nuke trauma kolektibo badala, ez? Erredakziotik asko harago doana eta nolabait euskal kulturgintzan aritze geran denon, ez dakit nola esan, memoria kolektiboan oso markatuta dagoen gauza bada, baina erredakzioan bertan bizi dagona, ez? Eta ez da bakarrik herri honetan gertatu diren injustizi handienetako bat dela, ez? Niretzako pertsonalki ere oso garrantzitsua zen, ezagutzen ditulako, ez? Horko protagonistak, nekilako zema sufritu zuten, behaien bizitza ez bakarrik profesionalean, baizik eta pertsonalean ere ze suposatu zuen. Eta batez ere, nekilako ze resumin gelditu den horren ondoren, batez ere historiaren kontakizunari dagokionean, ez? Behar bada ez dalako inoiz egin kontakizun oso bat, justua, eta aitortza publikoa ere izan dalako nahiko txikia, ez? Esango dugu euskal komunidadetik aparte, ez? Guk badakigu, baina hemendik kanpo badakite. Niretzako lehenbiziko aldia, zinemaldira juten naizela, ikusle izan gabe, orduan imaginatzen dut, jende askontzako benetan izango dela gauza berri bat. Esan nahi dut, ez gara konturatzen askotan guretzako traumatikoak dian gauzak zenbaterainoko indiferentzia eragin dezaketen beste aldean, ez? Komila artean. Eta Euskal Gatazkaren historian ere, esango nuke, askotan gaudela egin sartuta ez, norberak bizi izan duen hortan,
ahaztu egiten zaigula, hor badagoela jende izugarri pila, erabateko indiferentziaz edo, ez, bizi izan duen. Orduan, nik nahiko nuke gutxienez harridura pixka sortze baldin badu, ez, kontu honek. Zegero sensibilidade handia erakusten dugu atzerrian gertatzen diren eskubide urraketekiko eta Jesus nola da posible hau, ez dakit non, eta Latinoamerika eta bestea, ez? Baina gero kontatzen duzu 2003an Euskal Herrian oraindik horrelako basakeriak gertatzen zirela eta inorrek ez du horri buruz hitz egin nahi edo ez du entzun nahi, ez? Bai, ez dakit, gurea den memoria historiko hori pixka zabaltzeko aukera izan daiteke, ez? Eta pixkat partekatuagoa izatea.